emakumeen eguna, ospatu edo aldarrikatu Mirari Martiarena hortxe zalantza, ze bakarren batek esango du ospatzeko gutxi dagoela, aldarrikatzeko bai asko, baina eskerrak zu bestela ere hemen gai hoiekin ondo kontzientziatuta etortzen zaren, eta orduan nik esan dut gaur belarritik tira egin beharrote gaituzun edo. Ez, bueno, arratsaldeon. Arratsaldeon. Edukaziokoa eta legezko aurrena. Baina aurretik egoten garenez, bueno. Bai. Bueno, eta txikoa garenez eta lotxarik ere ez dugunez, eta gero aitortuko izut, batzutan aztena ez hola paso ematerakoan, eta biurgune luze bat, eta nun bukatu behar duten jakinez, eta agurra ere falta zitzaidala aztu. Bai, eta aste honetan martxoaren 8 da, eta emakumearen eguna ospatzeko, ezakit. Garai batean emakume langilearen. Bai, langileana. Langilerik ez dagoen emakumerik balego bezala. Hori da, eta betikoa ez, ospatu, aldarrikatu, ospatzeko gutxi, lan egiteko asko, eta... Bat ez zerezuk. Bai. Lenguan ere ipatu zen igulako martxoaren 8 bueltan izaten dituzuela bolo asko eta asko, ez? Bi hartik 7 igandera arte herriz herri ibiliko gara. Eta hori dela eta, ekarri dut kutsatxo bat. Ara? Eta... Opari eta guzti. Bai, opari, edo agian ez duelako gaurko tartea prestatzeko gogo askorik edo denbora askorik, eta emakume hori esaten dizkiguten esaldiak. Ara. Eta zergatik dauden gaizki. Edo zer iruditzen zaizkidan. Vale. Ez? Denak gaizki daudelako. Ez dago la... Bai, ez dago la... Batzu daude okerrago eta besteak... Hori da. Baina denak me. Bai. Eta orduan, emango izkizut, zu ateratzen joan. A ber, bai. Eta erantzun egingo ditugu, nahi baduzu. Erantzun egingo ditugu. Haze apuroa. Baina, bueno... A ber, hau beti nahi izan dut, bakizkola Oskarretan eta sari banaketetan eta bezala. Ba, gauza asko, Oskarra, kanpaikada, gauza asko egin ditugu, Bueno, kanpaikada ez kira itzegin dugu, baina... A ber, ba, hortxe, ruleta eman da, hau xatea zaigu, A ber... Bueno, ez dakit balio... Ez dakit. Bakizu, gizona naiz, eta ez dakit, gauza bat baino gehiago bat ere aiten da... Bueno, hoi da aitzaki bat. Aitzaki bat, eta xua beti joango naiz, berotu jen naizek, baina justu, nik gizona eta gauzak banaka itxeitut, eta nik gauzak banaka ere hobeto itxeitut. Ez? Hoi da... Baina saiatu egiten zara binaka ere egiten. Bai, eta tokatu egiten zait, ardura bat baino gehiago hartzea, eta, gauza bat baino gehiago batera egitea, ezta? Baina gizon asko esaldi horren atzean, gordetzen dira, eta alperkeria izkutatzen aldute atzekaldean. Bai, edo ardurak hartu nahi eza, baita ere ez, baina... Baina egia alda emakumeek bat baino gehiago batera egiteko gaitasunik baduzuela. Nik bakarren batzuk ezagutzen ditut ere, ze orokortzean eko arriskutsua izaten. Bai, baina esaldi hori ere bada oso orokorra ez, eta nik gauzak banaka hobeto egingo ditut, beti. Seguro. 50 batera baino. Emakumetan edo gizon izan. Hori da. Bale, orduan hori lehenengo kale. Bai. Ruleta. Hemen denantzako dago, partitzeko astema gara, badugu. A ber. Venga, beste txo bat. A ber. Ez ez esan duzu, baina berriz eskatzeagatik diozu. Esaldi betikoa ez, ez da. Esan dit ez ez, baina bai, nahi du. Bai, berak ez daki, baina nahi du. Eta nik badakin nahi duela gainera. Ez esan diazu, baina saiatu ingo naiz berriz. Eta ez dut ulertzen ze, bai, segituan ulertzen dute, mutilek. Ez, zuk esatezunean norbaitekin zerbait nahi zula, bai, hoi ulertzen dute. Ez esatezunean, venga, segita. Ez da, ez dakitxo. Bai, ya está, hor ez da beste irakurketa posiblerik. Beste bueltarik. Ya está. Ruleta, ea. Honek ematen du, la ruleta, la suerte do premioa edo. Bai, eta aztu egiten zaizkit zein jarri dudan orduan nahi naiz pentsatzen. Orduan trapa igual doizut. Bai. Hau bai. A ber, bota. Euskal Herrian emakumeek agindu dute beti, matriarkatua izan da nagusi. Bai, hori nik uste trampa. Txekere parre nola egin duen. Bai, trampa duen esaldi bat dela, ez? Bai, askotan bai, eta emakumeek eraman dute martxa, bai, martxa berek eramango zuten, baserrietan, etxeetan, familietan, baina gero matriarkatu hori legeztatuta, paperetan, ez da, hola izan, ez? Baserriak, lurrak zenen izenetan egon dira. Alargundu direnetan, bai, emakumeen izenera pasa direla horiek, eta jabetza horiek
hartu dituztela, baina beti gizonezkoen gauzak izan du dira. Bai, marroia konpontzeari ala deitzen badiogu gobernatzea, orduan bai emakume gobernatu dute baserriko edo lengoan ere hemen Ondarruko saregilekin eta egon ginelako, ez? Haiek ere alaxe esaten zuten, ez? Matriarkatua, bai matriarkatua. Beste remedio egitzen, gizonik etzan, danak itxasora joten zian, eta gure artean inbertatik, baino... Privilegioak betikoek izan dituzte.